Behizaman gaude, Luis Ja Oregi eta bere familia duela 5 urte etorri ziren herritik, baserrira. Zein zan zure aurreko lana? Aurreko lana zen, komertzial bezala lan egiten etxeko enpresan, automozioan ibiltze ginen. Eta hoen berriz, Plazentzitarra naiz, da plazentzima tornilleriakin, da ze hortan burni mundu hortan. Eta nare, enpresa txiki bazan, familiarra, eta esportatzen, da hasi ginen, da bizka bereizten. Eta txakolinaken ere nik uste apustua hortik handi juela. Bereiztea, pixka. Bai, ekologiko egiten dugu, eta hori, zea txiki bat, enpresa txiki bat da. Baserri lurretan indakua, eta hemen ditut 2 hektarea terdiko zaiak jarrita, eskaz, eta hortan dedikatzen ez buru belarri. Eta zergatik hartu zen erabaki hori? Beti guztau izan zen, eta ikusten nun, bazela posible zela, bazeola beste jende bat egitezuna, eta nik ere erronka handi bat izan da. Baina, pausu eman nun da... Kartan aizea. Aizu, elurte hauek eta? Bentaja. Bentaja? Bentaja, bai. Hau sanua, bere año de nieve, año de bien, ez esaten da erderaz. Eta sanua zergatik, pixkate Zamorrok eta hiltzeko eta garbitzeko, hone garbitu itegu, azkenean. Lehen da biziko botilak aurten atera dituzu? Bai. Urkizar? Urkizar, itxian izenakin, bai. Eta zeintzuk dira zure bezeroak? Edo oainik hortan aizea? Oainik hortan ari naiz. Oin azte zait beste frente bat irikitzen zait. Hemen nahiko lan ez daket eta oin behar dut hori, El Hombre Orkesta. Hau egin, da bestia saldu eta pixkat, baina badazkat hola jendia lagunduko iana eta pixkat hortan nahi geha. Zure enpresa hontan, langile bakarra zea? Bai. Dana zuk? Andriak zez esango ja, baina laguntzen dira, aldun guztian, baina beste 2 ume txiki dazkau eta nahiko lan. Hasieratik bukaerara zuk? Bai.